Planteamendua izen da pixkat, eukidule lehengo lan azte hilabete bate kokatzeko, gure ikasto komunitatean, aurten izen dira amai pertsonako taldiak, ez, tutoretza taldiak. Eukiditzu gai mikrolerninak diela pixkat gure inputak jasotzeko, ez. Esleitzen jatzen ikastetxean, nire kasuan eolarten, arizmendi ikastolan, jasodosun hori dana, praktikan jartzeko. Aurtengo laugarren mailako praktikaldixa Granadan injot, Genil eskola publikuen, ikusiot egondala hor irakasle talde bat eta holan talde politx bat bastante sartut eta motibaute berrikuntzakin eta kurrikuluma ero markuen aizta hori oso estu eizen badauzela zirrikituak ez, eta badauela nun eragin, ez dakit balix izan duztela horreaz motibetako neube bai, eta hori, orokorrien oso aberazgarri izan da esperientzia eta haber, bueltako nazen edo. Ni etorri nintzen otsaian 12an Republika Dominikanara praktikun 5 burutzea. Hemengo eskolekin aldeatuta edo Euskal Herriko eskolekin alderatuta oraindik oso oso metodologia tradizional batean daudela. Orduan hor ikusi genuen kriston aukera gure esku hartzea bideratzeko jebelera. Gure jebelean hipotesia edo zan adimen emozionalak eragina daukan hezkuntza arrakastan. Orduan hartu genuen zaurgarritasun egoera handienean zeuden ikasle talde bat eta ikasle talde horrekin burutu genuen hilabeteko eskuartze bat adimen emozionalan zentratuta bereziki. Oso interesgarria izan du da bai, ikusitugun aurrera pausuak ikasle talde honekin. Oso interesgarria da. Azkenen, praktikan ikusten duzuna, gelan, ez? Teoria eta mikrolernin horretatik danetatik, zelan gero garatu duzun errealitatean, zeak atxin duzun, zelan hobetu, aurrera begira, ez? Ze erronka jartzen dituzun. Tardoan izen da, oso urtea berazgarri xa, etorkizuneko irakasle izeteko.